Ingenieritza biomedikoa eta teknologia biomedikoen masterra ikasi nituen hemen, Mondragon Unibertsitatean. Masterra amaierako lana amaituta, biomedikako departamentutik ikerketa batean parte hartzeko eskaini zidaten eta baiezkoa eman nuen. Gaixotasun neurodegeneratibak diagnostikatzeko inteligentzia artifizialeko modeloak garatzen ditugu, koherentzia optikoko tomografiarekin lortutako erretinako irudien bitartez. BioBizkaia Osasun Ikerketa Institutuarekin gaude elkarlanean, beraiek arduratzen dira koherentzia optikoko tomografiaren bitartez sujeto errealen erretinako irudiak hartzeaz, eta guk irudi horiek erabiltzen ditugu inteligentzia artifizialaren bitartez gaixotasun neurodegeneratiboa detektatzeko biomarkatzaileak identifikatzeko. Iruditzen zait ikerketa honetan parte hartzea garrantzitsua izan daitekeela, gaur egun gaixotasun mota hauek etapa aurreratuetan diagnostikatzen direlako eta diagnostiko goiztiarraren bitartez pazienteen bizi kalitatea hobetzen lagundu daitekeelako. Hirugarren mailatik, graduko hirugarren mailatik naiz ikerketa lerroko kide, master industrialian, TFM-ean zan aukera bat EPFL-era atzerrira fateko, Suizara, eta bertan boladun makina elementuak aztertzen ibili nintzen, simulazio bidez, eta horrezan tesi bat itxeko aukera, eta hortan jarraiketan dut oin lania. Lubrikante gabeko kontaktuak garrantzitsu dira industrian, kontaminazioak ekidin behar dian entornotarako, eta orduan tesien helburua kontaktu honek aztertzia da, rakurrimentu desberdina sartuta eta rugosidade maila desberdinekin zela konportatzen den rodadurako elementu hori ikusteko. Simulazioak erabiltzen du, elementu finitutako simulazioak, eta gero ensaio esperimentala be izango dira simulazio honek balidau eta elementuen konportamentua ikusteko. Gai hontan sakondu izatea oso interesgarria da, bai unibertsitateko, akademikoki eta industriantzako, orduan etorkizunerako aukera asko zabaltzen dau, industriara transferentzia egiteko eta nire etorkizunerako be industrian lan nahi izateko proiektu interesgarria da.